Biren ziurtzak egiten dago galdera bat, instalatu dagoela notebook programia, baina ez duela ikusten irudeko edo bentsat tresna horiek ez. Uste dut, institutuetara llegatu diren CD-ak, hau da, Arbel Barrizekin llegatu diren CD-tan, bai aktibatzen dela 30 eguneko epean irudeko tresnak erabiltzeko. Enago ziur, Hori bai, matematikakoa bai. Gero, 30 egun horiek pasatzen dizenean, zelan mantendu. Ipini deman klabe bat aktibatzeko, baina, ziurtzak ez dakit nondik egiten den aktibazio hori, eta bideo honetan saiatuko naz azaltzen. Vale? Nik ipini doia martxan notebook hemen, eta notebookun bertan notebookak instalatzen dau menu barran, eskomaldian, hemen txibeian, instalatzen da, horreko ikonotxo bat, eta klikatzerakoan hemen, agertzen da, ikusten da nobeto, agertzen da, nundo hemen, bai, buscar actualizaciones eta y activación. Bueno, orduan, zer egin behar dugu? Hor klikatu, eta agertuko da pantailatxo bat. Ametik ere, uste dut, barri nintzen dela. Buscar actualizaciones y actualización. ¿Vale? Y activación, parkatu. Klikatzen badugu urdeten dau, hause bentana, lehiotxoa. Eta, hemen agertuko dira, smart produktu guztiak dituzunak instalata, eta zein joan instalata, eta zeinetan daukazu aktualizatzeko behar izana, aktualizatu aldalako, eta zeinetan aldiren egon aktibatuta, eta hemen agertzen dago instalatuta, baina kadukatuta hemen adibidez irudeko tresnak, eta matematikanik aktibatuta. Aktibatzeko emoten badiozu, agertzen da horoko pantailatxo bat, eta hemen agregatu itzen ditugu behar direnak. Lehenengo bidera agertzen danean usteot beste lehio desberdin bat egatzen dara, edo beste bide batetik junda beste lehiotxo bat agertzen da. Denen horren moduko bat da. Horren agertuko dira hemen ziurazki zegoen hautzik, eta horren agregaremon, gehitzen duzue nik egindako klabia, eta finalizaremon. Horrekin lortzen duzuen instalatzea eta erabiltzea matematikarako tresnak. Pi hau eta beste gauza batzuk. Venga.